Emakume gutxek kirola egiten zuten garaian, berak kirola egiten zuen. Eta ez gutxi, atletismoa, txirrindularitza, triatloia, aintzindaria zen. Horretaz gain, bidaiaria, margolaria, beste hainbat disiplinetan ibiltzen da. Bai, bera, Arantxa Orbegozo da, eta oraintxe izango dugu gurekin. Kaixo lagunak eguerdion eta Arantxa Orbegozo, ongi etorri, zer moduz? Ongi! Oso posik. Posik, gu bai posi zuen zaudela. Bueno, esan dut aintzindaria izan zehala, kirola munduan, zer irutze zaizu hori izate zuenian? Igual izan ginen, baina nahi gabean. Guk ez ginen, guk ez genuen inor nobeto ez zertan aintzindari izan nahi, baina bakizu gertatu zen gure aurretik nik 73 dauzkat. Gure aurreko emakumek datoz Franco garaiatik, nola izaten zen, la sección femenina deitzen ziren. Dardun, kirola eta etxe honen emakumean. Gauza berrikasi zian, eta gu ginen aurreneko filan geundenak. Tokatun zan, eta zu geldik egoteko etzea, eta hor botazin ezeituan, ez da? Animatu ingintuen, Orbea aurreneko neska taldea Espainien, Patxi Panadero eta Orbeakoen ideia izan zen. Izan bazigun arraunean, arraunlarik izan zen. Eta gorra izan zen, edo ona izan zen, edo bere gauzak eukizitun? Oso polita, asko ikasi genuen, eta usteet importantena ikasi genula gure kuadrilan, abenturak eta egin genitun hartan, etxeon genero distintzioik. Ez neskak eta mutilak eta guri natura jarri gintun norbera bere tokin. Ez generoa. Bueno, eta gero badaki, zaudela proiektu batekin esku artean, Isillo Decido. Bai. Motxian esan, gio garatuko deuta. Bai, baki zer dan, nik kondizio fiziko ona nahi dut. Zartzaroako, ni nahi dut independientea izan. Ez dut inor nire zaindu beharra edo. Eta hortarako kondizio fizikoa erabaki bada. Bai, norbeak inbiar duna, eta beste inorrek ezin dula inzuren gatik gaina, ni se compra, ni se vende, ni te roban, te la curras. Eta orduan erabaki bada. Bueno, zuk alden zenbuz moldatzea, gustatzea. Oso bastante, ondo. Ez dakit rezeta bat jarraitzen, baina asmatzen ona naiz. Ondo. Bueno, elkarrekin ningo dugu Oilaskoa, Oporto erara, eta gero hemen lagungarri bat ingo dugu gaztenekin da. Ados? Vale, perfecto. Bikain, lagunak, oantxe gatoz. Hemen osagaien zerrenda. Bueno, lagunak eta Arantxa, garatuko izuet pausuz, nundin nobiliko gehan, Oilasko abiteko garaian, bale? Bueno, hemen dakago Oilaskoa, ikuste zuen bezala, puxketetan ningoet, gatza eta piperra pixka botako jot, eta lehendabizi prejitu ingo dugu. Bertatik anatea, eta hor barazkik errekoitugu. Bai tipulina, bai baratzuria, goxatuta da honian, urdea espikoa puxketetan bertara bota, Oilaskoa berriz botako dugu, eta hemen dakago Oporto ardua. Oporto ardua botako dugu, murrizten utziko dugu, gio salda bota, tapa jarri eta gixatu ingo dugu. Eta lagungarri ingo duguna da, baitu hemen dazkau gaztainak egoz ingo ditugu, azalak entzeko, gio ingo duguna da hemen dazkau barrengorrik, portobeluak zehazki, ingo ditugu gure bai laukitxotan, udariakin berdina ingo dugu, tipulinakin ere bai, eta hori dana lapikoan goxatuko dugu, eta hemen goiu bainilian ikutua. Bainila darra dakau hor, barrutikan kabiarra dakan ateako jau, botako dugu lapikuan, eta gero ikusiko dugu oso potolo balin badao, igual bertatikan ateatzen dugu salda pixkate bai botako jau, hoi goxatzeko ere bai, bale? Eta gero platera eratuko dugu, eta hemen gaur egun ikusi eta jaten geldituko gara. Ados? Rezeta berrien etzako? Bai? Bueno, Oilaskoa gixauta ingo zen dut, eta? Hau berezia, ez da lagungarria. Bueno, ingo deuna da lanak banatu. Eta lanak banatzeko, behitu, ni Oilaskoa txikitzen hasiko naiz, eta hemen inbiar deuna da, behitu, hauek irikitzeko egozi txiki bat emango jo, hoi da. Eta egozteko ingo jouna da, hemen ipurdialiel nahiko gorra ukitzeko, gorun, puntxaldeen, puntxare bai kontu zibili, igual puntxakin hola hartu, trak, eta gau isa bat bezala ingo jo, eta gola gero errexo ateako jo azala. Vale, hoi zure kontu, ura jarriko temen martxan gaztaina sartzeko, eta lapikoa hor dakatu Oilaskoana, zake martxan gaude. Bueno, Arantxa, konta iguzu,
Zanez, bueno, zure kurrikuluna irakurtzen hasi naiz, eta nekatu inaiz nire, nekatu ia, Zenba gauza indakua zean. Eta gaina aintzindairia izan dakua, ez da? Bai. Nola hasi zana guztia? Bakit gaztetan, bueno, zu guaire moitua zea, gaztetan ez dut imaginatzen nolako izango zinan. Bai, bira, medikoak esan zion nire amai, mesedez, neska hau eraman nekatzea, eta aitzak horrekin atletismo hasi nintzen. Baina nahi kompetitzea etzait inoiz gustatu. Lehiak eta arlua etzaizu asko gustatu. Baina gustatzen irabaztia bai. Ez tare. Daukat domina Espainiako txapelketana, hiliako latena tapatuta, ez nun nahi, hilloia, podumea. Netzako importantena izan da bidaiatzea. Nator panaderon familitik, igandetan turno. Eta beti etxen, da beti bertan, eta zut nahi zenduna mundua ezautu, ez da? Eta orduan... Aitzaki bat topatu zenun hor. Bai, baina aitzakia zan, netzako, zenbat bota behar de, beti juteko. Eta orduan ninun Espainiako rekorra eta Espainiako txapelduna izan itzan. Zerrena izan zinen Espainiako txapelduna? Zerrekin hasi zinen? Lanzamientutan, peso y jabalina. Atez ere. Baina eskaxa ikuste jazu, baina indaztu dutzen. Bale, eta peso y jabalina, orduan ze, bolatxua botatzen, eta gero jabalina. Indio lanetan. Jabalina. Bakizu zer, zenik jabalina botatzeako harri asko botatan egon. Hola, da. Baina harria zerri botatzen, erreka o azarre o... Errekan beste aldean, iristen nintzen, da bigarrena punteria itea. Punteria asko botatzen. Bai. Ez que egia esan, askotan gaur egun zenbat gauza bihar ditugun jolasteko, o ez dakiz zenbat, makinitak, jolasak, eta harri batekin erreka ondon, ume bat ja jolasten da bilor, ez da? Eta lantzen nun bi gauza, punteria eta indarra. Ea urrutia botatzen nun, da bea punteriak botatzen nun. Orduan jabalina hartu nuneako ja ondo biltzen, Erraz, orduan. Ondo. Eta nolatan hasi izan gauza da jolasten hastia, hor aritzia, baina gero lehiaketetan apuntatu, eta gaina irabaztia. Ja, baina irabaztea etzan gauza, zan bidaiatzea, eta bidaiatzeko izan behartzen nun honenetakoa. Ja. Eta zu esan zenun, eta asko entrenatzen zenun, buru belarri? Ez. Barruan zenun ja orduan hori. Bai, etzai gustatzen entrenatzea ere. Osea, disiplina etzai gustatzen. Ja. Gustatzen zai mugitzea, baina disiplina entrenamentuna eta hori ez. Gero Ameriketak unitzen urte bete pasatzea 19 urteekin da bueltakoan, ja goi mailan ibiltzeko kriston pila entrenatu behar nuen, nire, pues, patukulo, pirula. Otra cosa mariposa. Beste batekin desala. Eta orduan, Patxi Panadero, Peli Egaña eta Txomin Perurena, okurritu zitzaien Espainiko aurreneko neska txirrindulari osatzea Orbea taldea. Eta ezagutzen gintun, Dina Bilbao, Josune Gorostidi, Amaia Elosegi, Carolina Zagarbendi, eta ni. Eta orduan, aitzaki horrekin ere, biajatzen hasi gina, baina horre ere gauz bat gertatu zitzaiten. Nien itzan besteak bezain onak, eta aparte, hainbeste negatzen etzai gustatzen. Eta orduan, bizikletan Orbean korritu nun bitartean 2 urte hoitan, zein nun ikasi nun 2 urtetako kurso bat masajena. Eta orduan gero izan itzan, Espainiako selezioko masajista. Orduan neskak, nire lankideak eta haiek, inbehartzuten se jugaban el puesto. Entrenatu behartzuen pila bat lanpostua bilatzeko, turrea juteko, munduko txapelketa juteko, olimpiadeta, baino ni ez. Ni juten itzan, beti. Eta niko kobratzen da beraiek ez. Ona. Oza, burua ere emate zenion, Burua ere bai, o biharrare bai. Biharratzeko beharra. Biharra, ez da. Aitzakia, bakarrik. Ona. Bueno, eta, gero, esan desuna, txirrindularitan aritu zinala, horre zure gauzak irabazi zen ditun, da fini biltze zinane bai, ez da? Bueno, ez pentsa, gero, hobeto triatloien. Espainien nintzen aurreneko triatloia Irunen nintzen. Bikoteka, Dina Bilbao eta Biloka parte hartu genuen. Eta hor urte batzuk ondu nintzen triatloien, baina berdina, sasoian eukan ondo ibiltzen nintzen, baina ja ona izateko asko entrenatu behar berriz jaztu nahi. Eta orduan gero pasan nintzen, orduan sortu zen mendiko bizikleta. Eta nik espirituola basati pixka baukat. Eta orduan mendiko bizikletan hoi bai gustatzen zitzaiten. Ola malda bera eta arrisku pixka bat eta hoi asko gustatzen zitzaiten. Eta arrampak hartu eta koska pasata. Bestela indarra eta erresistentzia, baina etzen un xarma bilatzen hor, ezta? Eta mendiko txirrindularitzan, nundi noa bilizinan. Bai lehiak eta asko eta... Bai, pixka bat, baina ez gehiagi ere. Eta gero horre inun, Orbean mutilak, Espainien aurreneko tekipotakoa ere izan zen mutilan, na Orbean, eta orduan ninitzen haien laguntzaile, txikapatodo, eta orduan haiekin juten nintzen munduko txapelketa, bestea, berdina.
beste helduta, pues, aitzaki horrekin Anondi jarraitzen. noa munduko txapelketa esatezunean, ze lekutan ibilizea. Ia orduan leku askotan ibiliko zinean. Ba, munduko txapelketak izan zian. Europa alden Italin, Alemanin, gero Kanadan, Ipar Ameriketan, bueno, toki desberdinetan. Hori ze garaita zaiga hitzeiten, noiz gertatu zan guztia. Bizikletan hasi izan en el 85, Bai. Orbea taldea. Eta gero besteak 90, 92, 90 y algo, bai, eta 95 la, ni amatasun arte. Gero ja amatasunean dena erabatut ziren. Ba, 20 urte kirolikin gabe. 20 urte kirolikin Egonako gabe, bai. baino umek ere bere energia gastatzen du eta horre Bai, txampa jarra da hori, ez da? Mugitzen itzan, kanpoan bizi ginen, etxe handi baten, kesi baratza, mendi ingurun, bainola, entrenamentua da intentziokin, hoi ez nun inoizin. Baina tabakizu ze gertatu zitzaiten egun baten, nahi gabean, makurtu nintzen, nola fregadera azpin badaukagu denak bote batan urrutia, Bai. makurtzen naiz, eta altxatzean kasi me da un pasmo. Gelditu nintzen, como, ¿qué? Makurtuta. Ezin nula, eta esan nion nire buru, ni hemen barrun egia zanena guztua. Nik Zozein beharra ehun dakat. urte arte pizin nahi dut, orduan, nire buruai esan nion, ingo niola, zorionetako erregaloik onena. Eta gelditzen zian, 110 egun nire zorionetako. Eta esan nun, bueno, 110 egun horietatik, egun ingo ditu gauzak ondo. Hobeto jan, mugitu, eta asmatu nun agenda bat, nire buruai galdera pila bat nion. Eta hor konturatu nintzen, ze gauzak nituen bizitzan, hemendik aurrea, ze nahi nun egin, ze esperientzia bizitu nahi nituen, nire gorputza ezagutu, porque ez genuen nire burua ezagutzen. Eta hain nun aldaketa egunetan, Zenbat urte zen dituen orduan? 52, 52. oain 63. 63. Bai. Eta hain handia izan zen aldaketa, pentsatu nun, eso está feo, me lo quede pa mi sola. Eta orduan, hasi nintzen berriz, coaching egiten beste jendei, eta dagoeneko 800 bat pertsona pasaia, 10 urte horietan masterrak ikasi ditut gehiago, eta Ze arlotan murgildu zea gehiena? Ze master moten indituzuta? Zer da indar lana eta mobilidad funcional, batez ere. Bueno, esateko oso garrantzitsua dala, ez da indarlanakin, Bai. movimendua, estiramentuak, dela gortzen jutegea, ez da? Bai. Eta... Baina indarlanakin jarraituko zu gogorzu izan zaitezke oso indartxu eta era berean ez izan flexible. Jende asko egiten du, jo voy a correr, da bestea, nik egiten dut pilates, edo nik egiten dut yoga. Hoi dena oso ondo da. Eta da eficiente, baina ez da suficiente. Ez da nahiko. Ados. Ze gorputza habilidade desberdinak behar ditu. Danetik pixka eta ez berdinai asko, ez Karo, da? zuk eskolan matematikazun 10 historia ondoz, etxizuen media iten, ez? Ados. Kurtso etzen un pasatzen, gorputzakin berdina gertatzen da. Orduan gorputza behar du. Indarra, habilidadea, koordinazioa, ekilibrioa. Orduan, hoi deneran, baldin baukasun 5, 6, orduan gorputza ondo. Baina, Oso ona, batei dena oso ona. eman da bestia Ba, ez. zera, kriston kurroa sana eta geho ipurdia garbitzeko kapaza ez. Claro, ez. Eta geho bestiak ezea kriston elastizea, baina... Claro. Batek Baina jaisten kardioik naiz, ez. barrua beraino, baina ez daukat indarra iotzeko. Eta bestea, korritzen de kriston pila luzi, baina ez daukat indarra nere gorputza iotzeko. No hace media. Ez daka fundamentu. Hori, gu jakilan aldian ibiltzekela, ba, hoi berdin ezatea, ez, nik oso ondo jatet. Beti pasta eragila eta ez dakize, ba, ez oso ondo jaten, porque Claro. danetikan janbiar deu pixkat. Eta danetik eukitzeko gure gorputzian, ez da? Bai. Bueno, hemen aigea, kastainak egosten jarritugu, aigea oilaskua pregitzen, eta hoen guaz, mine tabernara. Eta bertan indigue oilaskua beste era batea. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba. Bueno, nire izena Maria da, hemen gauz, Mine Tabernan, Durangoko Aldesarrien, eta gonbidatu txotzu sartzera, así que, aurrera! Ba, Mine Taberna sortu zain dela denbora asko berez, ba, gure buruetan, gure ilusioetan, pentsakeretan, eta zabaldu zen ekainak 11. Proiektuaren atzean da gauz maore dana bisok, baina gero egisa da jende asko dauela proiektuaren atzean. Ba, jende asko lagundu dozku, jende asko kapoia egin dozku bai, lagun asko egon dira eta familiar asko honen atzean. Eskaintza ezberdina da, Durangon dagoen eskaintza ezberdina, eta gu dakauena da garagau artisaua, interbentzio gutxiko arlaua, edo ardo naturalak batzuk be,
dakau espezialitateko kafia, hemen behin tostatzen den kafe bat. Itxen dugu denboraldiko produktua eta gertuko produktuaren alde jolasten dugu bai, horrekin. Eta gero itxen dugu bizio da guk itxen dugu esagardua, itxian, eta proiektu hori bai minen barruan dago. Gu saiatzen ga, sukalde ezberdin bat itxen, dakau Astorgako sesina premium bat oso ona, gero dakau bonito eskabetxian bai, eta gu itxen duguna honekin da, asteazkenero bonito batetek ekartzozkue, eta horrek itxen dugu prozesua, zerotik eskabetxe bihurtura arte. Eta gero dakau tomatia da produktu simple bat, baina temporadako tomatia danean, tomatia bihurtzen da, oso tomate gozua, da nire gustatzaku. Eta eukitzen du Durangaldeko tomatia eta Elgetako tomatia, itxan tomatia bai. Hemen gure sukaldien gauz, eta gaurkuen ekarri dugu oiasko konfitaua, kalabaza krema eskabetxaua eta kale herrien plater bat. Gaurkuen elementu principal moduen oiasko konfitaua erabiliko, eta konfitatzia basikamente da oliotan sukaldatzea geldo-geldo. Bigarren elaborazioa kalabaza krema eskabetxatua izango zen, eta hori egiteko, lehenengo pausua izango zen piper baltza ondo erretzia. Gaurkoan erabiliko kalabaza mota, potimarroi kalabaza da, sasoian da ona, eta nire gertuko ekoizleak eskaintze osten produktua. Plater honetan dauz apur bat elementu desberdinak, gazi, gozo eta koipetsuen arteko erlazio bat, apur bat gozoa den kalabaza, baina eskabetxatuta apur bat garrastu iten dana, gero oiaskoa. Konfitatuta izaterakoan eta salakin doienez eta apur bat koipetsuago da eta horrekin ekilibratu egiten da eta gero aukingo gendun kalea erdiko puntu baten dagoena. Berakatza gehitu eta apur bat sukaldatu, kalabaza gehitu, ospina, ardotzuria, ura eta gero ordu erdi inguru taparekin sukaldatu pixkanaka eta amaieran turmisakin ondo krematu edo irabiatu. Errezeta honen jatorri apur bat da, azkenian oiasko konfitaua, jenteak deko buruan ahatea, baina ahatea apur bat garestiago da. Eta azkenin bai da, sasoian datozen produktuak elkartzea modu baten. Niri askotan inspirazioak sasoiak emote ozta. Eta amaitzeko, kalea erabiliko dugu guarnizinolez, eta zerbitzuan bertan erreiten dugu sartaginean fuerte, eta listo, eta zerbitzatu egiten dugu. Kalea bi arrazoengatik aukeratu dut, bat tekstura oso interesgarria dekolako eta oso ondo erretzen dalako sartaginean, eta toke kehetsu hori emote utzelako, eta gainera sasoiko beste elementua dalako. Hala Joseba, hemen gure platerra, gaztatzen nahi baldin mozu, probatzen nahi baldin mozu, hemen gaoz, Durangoko aldezarrian, eta min eta bernan. Eskerrik asko, da gero arte. Agur! Hau pabikote, eta gora indezuen oiasko hori bai. Bueno, gu horren ainako ingo dugu, ez da zeiatuko gea, ez da? Baina horri indezuen krematxoi kalabazan eta naze gauza goxua. Eskerrik asko, eta jarraitu goxatzen, da goxatu arazten. Eta gu gurian jarraitu bihar dugu. Oiasko hemen da oia prejituta, ateako dugu, barazkik bota, eta hemen barazkik egiten hasiko gea. Baina lehen da bizi, bakizuek aurten EITB maratoian zein izango dan leloa? Sarte osasuntxuan jarriko dute arreta. Eta oso garrantzitsua da, zergatik esan desuna, sartzaroa indartsu iristeko, ondo iristeko, eta goxatzen jarraitzeko, ez da? Eta independiente izateko. Oso garrantzitsua. Eta badakizue, ontako ze berri izatea? Dirua. Zer berri izaten da, dirua. Orduan, danon arten badakizue, jarri pixkat, eta aurrea ingo dugu. Bueno, ingo etena da, hemen, ja, egozi dia pixkate bai. Gaztain hauek, zuritzeko ondoengo dia, eta hori, zuritu, txortena eta sustarrak endu, eta laukitxotan ingo dugu, eta sartaia jarriko izut hemen, hor goxatzen juteko. Eta ingo deuna da, hemen epeltzen jarri, oiasko atea, eta nik hemen bai tipulinak xeetuko ditutu. Bueno, eta zure proiektua, coach bezala aritze zena, guantxe sare sozialetan arrakasta purilan zaudela,
Zenbat urte zuaz honekin? Ja denbora zuaz edo... 11, ni egon 11 urte? Bai, egon nintzen 20 urte batek kirolikin gabe. Bai, esan Eta dezuna, ez da? derrepente konturatu nintzen nire gorputza enula ezautzen, indarri gabe neon, ametsi gabe eta hoi dena. Eta erabaki nun nire buruai erregalo hon bat itea eta forman jartzea. Ta hain erresa da, saldu digute asko zezailagoa dela. Eta ni nahi diot bestei hoi pasa. Ja. Ze kondizio fizikoa, hoi bakarrik landu daiteke. Eta orduan, Ja, ez dala beharrain beste gauza baizik. Ez. Jakinduria pixkat, dakin batekin lagundu Intentzioa. pixkat, ez da? eta agunen bakarrik 15 minutu. Jendea pentsatzen du askoz gehiago behar dula. 15 minutu txokin nahikoa da. Nik Baina entrenatzen hori zu dut. bezalako ipurtarria izan da, eta ni bezalakoa, baina... Ez, oitikan 15 minututa gero eseita egun guzti nahiko izango Claro, zan. ez. Bira, Gero etxeko gauzakin, zukaldatu gauzakin, ez da? Baina bakizu zer, netzako magia dator, nik deitzeiot movimiento on the go. A la que iba y volvía. Ba, Bai, vale. eta orduan, movimiento on the go behar du bi gauza. Izatea frekuente, izatea bariau. Frekuente muitu gehiago. Ordu bete gimnasion da 23 orde etxon pantxo. Pues Ja, no funciona. bai. Orduan muitu gehiago. Oinezkun lanea, aldan neurrin, Eskailerak jo. kotxia gutxi erabili, astensoriare Hemen bai. baldin mana zurekin izketan, pues chicas, si ya me... Oita, hoi flexibilitatea Pues si kasuna. me estira un poco, yo que sé, es muitu. Bai. Eta bigarrena, el bariau, jente gehiena, ez dago forman, ez du lako gorputza behar ditun habilidade guztiak entrenatzen. Jendeak lantzen du ni indarra daukat bestea, kapazitatea kardiovaskular, baina gorputza behar du habilidade desberdinak. Eta orduan denak landu behar ditugu ondo duteko. Un poco de todo y mucho de nada. Esateana, ez da? Bai, bai. Eta neti pixkat. Orduan, Eta ez da indarra. nahi batei asko eman da, gero bestiak... Indarra, bihotza landu, a lo ancho y a lo alto, aerobiko y anaerobiko, flexibilitatea, koordinazioa, ekilibrioa, hoi denak baldin baditzuzu, más o menos txukun, osea, gorputza funtzionatuko izu beti. Eta, hoi nahi badu ez zurekin jarraitu, nola topatuko zaituzte, o nola, y si yo decido esan dezu, ez da? Deitzen oain, dala. bai, Instagramen, Bai. si yo decido, hortik mesua bidali jazue, dauzka programak, bera, netzako importante bizitza guztian izan da, yo soy dueña de mi tiempo y a mí no me gusta que me manden. Eta orduan, oain inoiz baino gehiago, ja nire seme alabak handia dia, amona naiz, eta Ona, orduan, zorionak. denbora netzako geixio daukat, ama tokatze zait zaintzea, ez dalako erabat independientea, lehen oitzein deuna, ez da mugitu eta ez da independientea. Eta orduan, ni nahi dut lan egin, edo zein tokitan, nola. Juten naizela mural bat pintatzea ez daki nola, ez daki noa eta nire furgonetan bizitzen que eso me chifla, tengo un poco de gitana dentro. Orduan, ona. bai, no mala gitana, tengo eso, bai. Eta orduan, egon naiteke furgonetan bizitzen, ez daki non, da era berean lana egiten online. jende laguntzen da onlineko zure lanakin klienteak eta jarraitzen. bidena. Eta, zer jendentzako dau? Adin guztitakoantzako, o gehien bat helduentzako zuzendua da, o nola... Gehio, konturatzen naiz, jendea nere gana datorren jendea da, ja 45 urtekin daia ikusteiek, gorputza ez duela funtzionatzen ondo eta hoi, edo bestela 50 urtetik gorakoak. Ja. Bai. Eta gero baita ere batzuk dauzkat datosena de uno en uno. Osea, Nola, bana. zu nerekin pasatzen dituzu lau hilabete, zenetzako importantea ez da jendeak itean nik esaten detena. Importantea da, zuk ikastea. Ikastea eta ohitura honak eukitzia, eta... Baina eta nik- ikasik, konocimiento. Hori ere, bai. Porque- Oso garrantzitsua. Hoi Eta gero baldin nik ikusten baukazu dut... autonomia betiko izango zu. Eta ikusten detena da, ez dula izan beharrez zerbait desatze gina, zerbait zuk esan dezuna bi orduin behar dut, lertu eta iristen naiz etxea, azkenian horrek gero atza pauso asko ekartzitu, ez da? Bira, nik horrei deitzeiot, eta netzako balio izan dut beti, cuerpo y espiritu jugueton. Porque bat zahartzen da jolasten usten dunen. Bai kuriosidadea, osea, el espiritu jugueton es curiosidad, gauzak bestera Osatu batea ikasi eta egiten. horregatik Bai. zukin dituzure bai hainbeste disiplina, talde batetik beste ibili, eta horrek iteizu ikasten jarraitu arazi, eta martxan burua eta gorputza, ez da, aldi berian. Claro. Eta, ze arazokin etortze zaizu jende gehiena, o zertan lagundu behar izaten diozu jendiai? Jende gehiena, bakizu gertatzen zaie, ez dia konturatzen, ze gaizki dauden ez dialako probatzen. Ja, behin zio zein da, lau egun nola okerka, ez da? Aurreneko proba tonto emate, baina aurreneko proba esate etzan lurren, hola, plano. Bai. Eta bat bi hiru aldezun azkarrena altxa. Hiru forma desberdinetatik eta laugarrena esku gabe.
Hostia, no tienen ni más de una forma. Osea, izena du interocepción, ez dute bere gorputza barrundik ezagutzen. Eta gero interocepción, ni nere gorputzakin, da gero propiocepción. Yo con mi conciencia corporal en el entorno. Ahí ya se pierde... Eta hor, Danian, pizkat autodidakta izan zea, o zein izan dira zure... 20 urte horiek Ja, kenduta... enbeste bizikletan, da atletismuan, da bestian, da horre lagunduko zizun asko ikasten, bai. Bai, nik uste, ni mugitzen naizela, egia esan oso ondo, eta ez da kirol asko indetelako. Kirol desberdin asko egin detelako. Eta bakoitzak eman dit habilidade desberdin bat. Ona. Ibili naiz eskalatzen, piraguan, atletismo, bizikleta eta hori dena. Eta gustatu zaitere bai asko bidaiatzea mantxo bizikletan, alforjakin, hilabetetako, edo eskikin, edo piraguakin. Bidaiatza ere kirolakin lotu egin izan du deu beti. Eta hori da, lo más. Ona. Nire, bai, azkenian, bueno, beti bidea asko surfakin moitu naiz, baina gero elurretare bai, gu beti deslizatzen gu. Eta egia esan, beti izan den, nahi jendean, eta nola indituko hainbeste gauza, pixkate sorion ez ustez, azkenian sorion ez ustez, porque batutan izatet, geho, etxeare hainona izaten ezertan, hainbeste gauza inditugu, eta hainbeste erataten inditugu, baina azkenian, beti ikasteko premiakin, betire kurioso izan naiz, eta horrek uste lagundu itela, boendikan gaztian, baina pentsatzen dute sartzaroa ondo beltzia, pentsatzen dut, pixkanaka. Hemen jarriko du tipulina, bale? Olioi gabe eta zer gabe? Olio tantxo gabotako izut. Hola, xe? Ja, bero da. Bai, berotzen nahi izan ja, oza hori berua onbiar du ja. Bitu. Eta, ingo deuna da, bitu, hauek enduko eskizuten mendikan, botaka deunea untxientzako, edo sopantzako, eta, guain, ingo deuna da, bitu, barrengorri hauek txikituko dituzu, bale? Laminatan o no? Bai, laminatan, sustarra pixka kendu. Nigura aprobetxatzezu? Pixka kentze jot. Danak kendu berren, zikina dakan pusketa kendu. Vale. Nei bakizu behintze esan ziten, hasi zinetenen jazu kaldariak eta platera como adornatzen. Bai. Behin Marino Lajarretakin junitzen afaltzea, eta esate, pero si te comas está el adorno. Nik den aprobetxatu iten. Base hon bat, gure jatetxia nola jartzea limoia, geho, marisko eta geho limoia urakin. Hoi esku garbitzeko eta ai, ama, haude gau. Por ahí. Ai, ama, ona. Bueno, egia esan, plateran jartzean dana jateko da. Eta nik ere horra askotan jartzen dien jendiak, jode. Jartzezu kurruskarin bat, edo perexil pusketa, o bestia. Hori barroa sartu behar da, hori dana elikadura da. Egia esan beti izatean, plateran barrun dana jateko da. Ez bada zerbait jateko, da sukaldari nahaztu indala. Bai. Bueno, eta esan dezu bidaiari, bueno, leheno ibiltze sinala alfor jakin, biziletakin, nondik noa ibilizea? Bira, suerte izan nun, ez dakite zautze zuen, Nairobitarra autobusa, nire lagunak zian, eta ni haiekin hasitu naiz, eta zan autobus bat non sartze furgoneta modukoa, autokaravana modukoa, garai baten, ia, 50 piko urte, etzan konzepto autokarabanana existitzen, eta orduan, haiek viajatzen zuen mundu guztitik, jendekin, eta orduan, gu haien anparoan, viajatu izan deu, errez, eramateko furgonetan, Nairobitarran bai piraguak, edo bai eskik, edo bai bizikletak. Orduan, bueno, aitzaki horrekin asko ibilia. Igual, gogorrena, junkinala Laponia, neguan, bizikletaz, Kabo Norteaino. Hotza, ez da? Berrogei zero azpitik. Berrogei? Eta haiekin, mucho gitaneo, eta orduan kalean lo iten daula, eta orduan hotza pasatan hau bastante. Bai, Bai. Horrek indartu ite izu, ez da? Hotz puntu horiek pasatzia eta gortu ite zea horre, ez da? Bira, leheno esan deu lo de kompetitzea. Nei sufritzea, kompetitzea ez dut ulertzen. Eta ez zai gustatzen. Baina sufritu dut eta nire burua ondo esautzen dut. Baina guri natura jarri gaitu beretokin. Esaten izuna genero distentzioik ez zehola. Naturak esatu, bueno, pa las chicas 20 bajo cero y pa los chicos 40, no. Aldapa berdina. Piraguan Indian ibili ginen, olatu berdinak, nekea eta gozea berdinak. Orduan nire burua bai esautzetela eta limitean jarri naiz, baino abenturatan, ez kompetitzen. Eta gaur egun jarraitzen dezu abentura horiekin? Nondik noa ibilizea azkenengo abentura diezin Bira, politxena, kostatu zait, 35 urte, Espainiako selekzioko nire lagunei, konbentzitzen betiko ibilidia biziketan dorsalakin. Baina inoiz alforjakin.
Eta nik beti, eta alforjak, eta duela 5 urte edo, konbentzitu nituen da, garai hartako Espainiako selezioko, juntatu ginen 9 Espainia guztitik, eta jun ginen Portugaleko kostaldea bizikletan. Bai, Zelekua, kostazitzaiten Itu nik animatzea portaleko baino. kostalde hori guztia inun, baino belauntzian. Ole, Akoruñatik atean itzan, Unai Basurkokin, nire laguna, itxas marinel artista bada, eta, esan zin, hau inberdeu, trabesia inberdeu, eta ni kontatu zan edekin. Eta Akoruñatik atea ginen, da jun ginen Portimauraino, beraino, aste eta piku, eta, ze gauza, horrelako abenturak iztunak izaten dira, eta betiko gelditzen dira gaine horiek, Netzako, creando memorias, hola xerra gaudenen, ¿te acuerdas cuando fuimos aquella vez? Guan, hilo behita Gutxienez kontatzeko, memoriak ez da? izateko. Hilo bazen bat denbora daka, Hiru urte ingo ditu bain. 3 urtetxo. Eta apirilen berriz amona izango naiz. Bai, Bai. Ona. Me chiflan los niños. Zorionak, Bai. zorionak. Eskerrak amondu nauten bestera, baitu ingo nun baten bat. Egia esan, hori de gauza garra izatea, zeatikan, Oirreke bisipos amateizu eta bizirauteko eta premiare bai, ez da? Nik ez dakit zer da, aitu nahi izate guandikan, Baina ikusten gure etxeen de bai, ze harra dan, zenmek eukitzia, baina hiloak eukitzia gio eta areago dijoa, ez da? Bai, ni umeak, ni ume handi ba naiz, egia esan. Lehenu esan dizut, el espiritu jugueton y cuerpo jugueton iruitze zait oso importantea. Nere lagun ona izan zan, ezagutuko zenuen Jose Luis Zumeta, gizon serioa, era berean izketalditako oso sakona, baina inoiz etzun galdu umetasun diurrikeri puntu hoi. Eta uste ne asko inspiratu nindula. Era un bicho, la cabeza curiosa de un niño y atrevido. Da, hoi ez du galdu behar. Eta hori gaina esatea eaman literala, ez da? Osea, oetzea batzutan, ez da? Baina alegin duin behar da izaten eba, ez da? Bai, jende asko anparatzen da esatu, ai txika, es que yo no puedo jugar, que estoy mayor, da al revés. Utzi jolasteari eta sarra itentzea 25 urtekin. Uste desberdina dala. Ni aita goize da, gabildurra, batzutan esatu bat, lana eta jendia eta esateu, noiz jubilatuko zea, noiz ingo zu ez dakiz eta... Inoiz? Esateu, gaina ikusteu album dazkan launak, jubilatu dianak eta nola bera iteguen, da esateu, ni hemen jarraituko en martxan, porque bestela, bani joa bera, bani joa beraka. Zure aitako ere bauka espiritual. Hombre dakala. Bitxoa da. Bai. Ona. Bueno, ikusi ezu hauze itxura hartzen nahi da, Utziko ardua pixka murrizten, gio salda botako deu. Nik zukaldean hori itxen baldin badet, usten de pixka bat tragatu. Txak, bai, hemen ezin dugu, telebistan guan dikan. Ez digu usten. Hola, alkoholik jaten jenden aurren. Vale. Bueno, eta hemen, ia dana aurratuta dakau, hemen guen botako ere bai, ja pixka murriztu dela alkola, urdaiazpikua gainetikan, horrelaxe, salda, eta utapagarri, eta goxatzia bakarri gertatzen zaio. Xamurra geratuko zaigu hau. Eta horre bai botako ditugu perretxikoak barroa, oso ondo, hemen gaztaina garbitzen geldituko naiz ni, eta jungo gea arategi batea. Ikusiko zue, Tolosan da arategia, miren deitzen da, eta hamurkezan den dizkigo gaur, oi askuanak. Vale, Guazen ikusta, ezautzen aldezu. Guazen ba. Eguardion, Joseba, hemen gara berriro ere, Aitor eta Miren, gure Miren arategiko ateetan. Gaurkoan, hamburguesa txapelduna, erakusteko gogokin. Ongi etorri. Miren arategia, duela 27 urte irikizen nire amak, eta ni bete izan nahi txikitatikan beti hemen atzen ibili naizena, eta duela 4 urte, iriki gendunen lokal berri hau, erabat hemen bertan geratu nintzen, aman proiektuan laguntzen. Eta gure zereginak denetik anbixat, ez da, bezeren arreta hori, eta produktuen elaborazioa. Gure arategiaren sekretu esan dezakegu, bertan dozkeun produktu guztiak guk ekoitziak direla, eta aldik eta neurri gehienan saiatzen garela produktuak ariketa gertuenak izaten. Adibidez, fritoak egiteko erabiltzen dugun esnea, orain dengo larreta baserretik dator, txerriak 40tik, lesmes baserretikan, eta gero txekorren kasuan saiatzen gara alik eta gehien inguruko baserretatik izaten, eta hobby modura badauzkagu txekor batzuk izentzen gure baserrian. Gure eskaintza oso zabala da, ohiko arategi batek eskaintzen dituen produktu ez gain,
aurki ditzakezue bai frito aldetikan aukera desentea daukeguna, geroz eta eskaintza gehiago dauken hamburguesa sektorea esango gendukena, eta gero bertan ekoitzen ditugun produktukin elaboratako produktuak. Bai granelean edo naizta pasteurizatuta eskaintzen ditugunak. Bai hasi barazki pure, edozein paella eta gero bigarren platera moduan dauzkegun karrillerak, redondoa, almondigak, eta postren kasuan ere esan dezakeguneko eskaintza zabala daukegula, bai esne frejitun kasun, edo baita ere gaztatarta nahiko arrakasta daukena. Eta gure produktu izarak esan dezakegu alde batetik txistorra, sariduna, gero frito aldetikan urdaiazpiko kroketa, eta gero baita ere oilasko hamburguesa, baita ere sariduna. Esan dezakegu gure sukaldea nahiko tradizionala dela, eta ingurun dauzkagun produktu sinpleetatekan osatzen ditugula gure produktuak. Orain, nire emarekin batera sukaldera pasako gera, bertan gure hamburguesa sariduna prestatuko dugu, eta ea gustatzen zaizuen. Bueno, oain, hemen gaude gure sukaldean, eta ikuste dizuen bezala, osaiakin prest gaude hasteko. Izango liake, oilasko iztarrak egingo du noski, ogi xehetua, baino artoarena, glutenakin arazoik ez izateko inok, arrautza, batxuria, gazta pixka bat, eta gero brotxeta egiteko osatuko dugu kalabazina, urdaiazpikoa eta gazta pixka bat. Hasiko gea, oilasko iztarrai azalak entzen eta ezurrak kendu ingo diogu. Lanik handina hau izaten da, Hamburguesa bat osatzeko asko prestatu behar da. Orain kenduko diogu baita azala ere. Honoko ezurra hauekin dabar, egiten dugu salda, bai arroza egiteko, oilaskoarena, eta loko gozak erabilera ateratzen diogu. Oso garrantzitsua da hamburguesak egiteko garaian, grasa guztik eta azalak eta denak kentzea. Ezurra kendu ondoren, ingo deu xehetu makina baten, eta gero goea osatzen, arrautza, ogi xehetua, eta gazta pixka bat, batxuriekin. Gaur egunen, hamburguesa asko lantzen deu, eta da gauza bat txikik eta hundik denetarikan egiten deunak. Bai berduranak, espinaka, azenarionak, kalabazinanak, txekorranak, txuletanak, txerrikinak, piperrakin, vegetala, bueno, ja ez dakizen bada. Gehien saltzen dana, oilaskona noski, dudik ez, txekorrana eta vegetala ere bai. Txikitu ondoren, emango dio forma, bere hamburguesa, baina ingo ditugu txikik. Iaz, hamburguesa honekin, bigarren sari irabazi gendun, txapelketa baten, hemen Tolosan ospatu zen, eta gu oso pozik gelitu ginen. Lagungarri bezala, egingo dugu kalabazina, urdaiazpiko eta gaztakin brotxetatxo bat. Eta plateran bukatzeko bezala jarriko dugu txistorra pintxo bat, porque hoi bai dela gure etxeko sari nagusia, Euskal Herriko txapeldunak. Lehendabiziko Euskal Herriko txapela atera gendun, 21 batean, eta joan den urten beste txapela bat ere. Bueno, Joseba, ara hemen gure hamburguesan proposamena. Nahi duzunean etorri, hemen egongo gea. Tolosan, Miren, Arategian. Agur, Joseba! Aupa familia, gora Tolosa, Eta, ze hamburguesa goxua egite dituzuen. Ai, ama, gaur egune, holako lanak hartu behar izatea, ze jende ikoste, eta zailo ja oiaskoa zatituta, gixatuta, gauza egitea, batxika, vuelta, eta jan. Presa pixkat eduki behar da, baina landure inin behar gauzak, ez da? Arroz frejitxoak guain enbasabal bazio saltzeko, imaginatu. Bueno, zer zan olako iman mesede. Baina eskerrik asko Miren, batzutan oso ondo torte zaiguta olako gauza biziak gure, bai, ez da? Esan desuna denbora apresiatzen deunak, Batzutan vuelta eta jan, ezin jo, be. Sukaldean aitzean etzako etxean beti izan da izketalderako denbora. Izketataldeo zuk esan desuna kopatxuakin ondon, da zer batekin goxatu, Seme alabakin asko sukaldeatu, eta beti izan da denbora, eguna kontatzeko, itzeiteko, bai. Bueno, behitu hemen, barren gorrik ja ze itxura hartu duen, portobeluak, honea botako dugu, bai gaztainak, bai itare udaria ere bai, eta bakizue telebistan magia egiten dugula, eta behitu hau nola gixatu zaigun, ze itxura dakan ja, platera ratzeko eta jateko prest dakau. Bueno, behitu, ja tapatxuak enduko jot, eta engotena da, hau txikitu, eta kontatu behar diguzu, hor esan dezure bai, muralak iteituzula, artista ere basea, artia ere bai gustatzen zaizu. Bai, bira, kontatuko izu zergatik hasi nintzen pintatzen. Netzako hoi izan da pixka bat kuriosona.
kirola iten unen gaztetan, hausartan itzan, y me daba más hostias con tamboren fiestas. Eta jendeak esaten ziten, ai, aprobetxa ora, segero heldutan dena minak izango dituzu. Eta orduan nik nire buruan hasi bat landatu nun, da zan. Pues tendré un hobby de solo y sentado, pa pasarme bien, nik ondo pasa behar dut. Eta orduan egun baten, jun nintzen eskultore baten etxea, eta erakutsi ziten bere gauzak, eta hala, ze maravilla, ze artistazo. Eta bani joanen, sekreto bat balit bezala, zateit, etorri, que te voy a enseñar. Eta eraman nintun, gelatxiki batea, kuadro handiz beteta, feos como un demonio, begitako mina ematen ziaten, baino kontatzen ziten pasio batekin, porque el color y la textura, y decía, joder, pintando tan mal se puede disfrutar tanto. Betu niri goxatu, non betu anetegun. Ikusi de programa. Txokolate eta arrautzak inda, zea eginda. Eta orduan esan, eskutrebea naiz, ite izute una mesa de madera, como te levanto una pared de ladrillo. Eta esan, uniko inbeste pintatuko, y con que disfrute la mitad que este ya me vale. Eta orduan urrengo gunean, pintura kaja erosi nun. Zer motako pintura, zerrekin iten dezu? Orduan oleo inuna, horrenekoa, baino 28 urten euskan. Nik ez nekila pintatzen. Bigarren kuadroa da retrato bat, oain behiratzen dut, 35 urte berandu goitu, está en su sitio, todo perfecto. Sí, baina, bueno, ikasle zain honak izan gehen eta ipur moituak beti ibiligea, ez da? Marrasten hor liburun eskinean da holakotan, ez da? Bai, baina marrastea bakizu zer duen, ez du eskuakin zer ikusi, capacidad de observación. Ja. Eta orduan, inoiz ez nun pentsatuko, hobi izan zan hortatik, lanbidea egingo nula, muralak pintatzea ditut. Eta saldure bai, eta dana? Bai. Eta retratok ere ite. Eta nun topatuko etugu zure muralak salgai edo? Orbegozo art. Orbegozo art? Norbaitek nahi badu zerbaitetea. Sare sozialetan edo bestela ere bai... Ni uste nun moituan itzala, arantxa baino, zu ezaututa gero, mekatxez lamar, Mekatxez lamar. Bueno, hemen txe, ikusi zu, haure berezia gauza indeunan asketa hemen, Eta gaina bainilan bota jo. Hau ez bota sekula, Bargulkoak endu jo, baina hau adidez guain... Zer da, mikatza? Ez, baina behitu zeu zegoizua. Bai. Hau indiouna da barruko semilatxua gatea eta honea bota zapore mateko. Gutxi bota jozu. Bai, gutxi, zatikan zapore pila badaka. Baina hau guantxe esnetan sartu eta krema pastelera batiteko edo zertako berrera bili alda. Vale, orduan hemen txautziko deu, honea udaria botako deu, eta esan deuna, botako deu bartutikan pixkat, ondo, orduan, aspertu etzea egiten, Ez, kuriosidadeak ez dituzten aspertzen. Dizuzten aspertzen. Eta gaina bakitzu zer suerte handia daukat. Dik hiru pasio dauzkat bizitzantan. Eta bata da mugimendua eta hori dena. Bai. Bigarrena da artea. Bai. Y lo que más me chifla del mundo mundial es enseñar. Orduan nik dakiten hori bestei pasalizatea, ez? Osea, nik hain ondo pasatzen deto egiten, digo, jode, beste norbaitek albaldin badu... Eta ez tezu nahi zuretzako gelditu gaina, baizik nahi zezu partekatu eta goxatu bestiegin, ez da? Erakustea asko gustatzen zait. Telebistan lan inun, Euskal Telebistan, Arimaren margolaria, esan, como Masterchef, baino pinturana. Koldobika Jauregekin, Jorge Malkorra, Dolosakoa, eta ninitzan la de que hace de serie, la resto de la tele vasca. Me cachis la mar, hori, restro bezala. Bueno, kortoak ipego allí editatzean, da, parecía más mala de lo que soy. Onda. Bueno, oso ondo pasatu. Zer dakazu guain esku artian guendikan ez tezula inda laizterrateako zula ora argitaratzea, zer nahi dezuin, zer dakazu... Esku artian, oso, esatezula. Haure egin bihar dut, bauen? Gero eta librego izan nahi, Bai, bidajatu furgonetakin, egon alizatea edo tokitan, eta handik ere nire lanbideak egin, bai pintatu, eta bai mugimendu lana egin. Disfrutatu nire biloak inda, lagun hona dauzkat, haiekin... Biloba garraituko aldizu zure erritmua, Ni esaten, izango zea bitako eiztari jadianak txakurra nekatzeuena, Ai, ama. Eta gero lagunakin ere, lagun hona dauzkat. Ze garrantzitsua hori ere bai bizitzan, ez da? Lagun honak zan da, eta gutxi azerretzia, esateko oso garrantzitsua dola, bai. Bira, txirrindulari munduko lagunak, beraien arten, osea, se jugaban quien va al mundial, quien va a la olimpiada, eta gaur egun, dia munduko launik onena, hilean behin juntatzen gehan ere etxen afaritako. Nik sukaldatzen de beraientzat, eta, osea, harreman hori, bueno, egun hori ez da, iristen egun nahi deun bezain askar. Bai. Bueno, bukatu deu. Jarraituko, egun minizketan beste lau zaio, baina gaur egun badator, eta inberdeuna da, platera datu, eta jaten gelditu. Hemen ingo deuna da, adibidez. Eitu, jarriko dugu hau.
izterra, hola, kontramusula esateana, amorratua naiz, pusketa horrena. Eta hemen, udarea ez da gehioin beharru gehioitea? A ber, konbeniko zan, pixkat golpe bat emote, baina xamurra zehon egia zan, Xamurra zehon da moldatuko gea, da hon bezala. Ez gaur egun astea eta bukatzen nahi, zaigu saioa. Bueno, bukatu zaigu. Eta, guain honen, multzoka jarriko jo rondon. Horrela, xe. Eta hor platera pixa zindu, garbitu miarret hori, garbitu miarret. A ber, zuk aukeratu perexil pusketa bat, eta gainean jarri, aita esatit eta ez despistatu, jose, jarri perexila da nahi. Bueno, eskerrik asko Arantxa etortzeagatik. Zuri gomiratxagatik. Eskerrik asko ikasi deun danagatik zurekin. Eta badakizue, moitu nahi bazue, Arantxa ideitu, ondo moitu eta danetik anin. Agur laguna. Agur.